Erlijiosoki eta sozialki santu guztien eguna, hilerriak apaintzeko eta bisitatzeko eguna da, eta azaroak bi berriz hildako fededun guztien oroitzapenaren eguna. Pozarren ospatze ditugu bi egunak gure aideak zeruan hilezkorrak direlako eta handik eredu eta lagungarri baitira. Gu Komodius Buldaren urteurrena ospatu dugu, hau da gure Elizbarrutiaren bizitza kanonikoa martxan jarri zuen Pio XIIaren agiria. Munduko jubileoaren testuinguruan gure urteurrenarekin bat, iraganari eskaronez eta etorkizunari itxaropenez begiratzera, gonbidatzen digu Fernando Prado gotzainak. Artzipresten Kontseiluaren bileran parte hartzaileek martxan dauden jardueren berrikuntzen eta ekimenen berri eman zuten. Formazio hori ere heldu zioten, batez ere liturgiari dagokionean, eta artzapezpikutzetan espiritualtasuna lantzako laguntza sakondu zuten. Katekisiko gotzen ordezkaritzak familiei deit bat luzatu die jaunarengana hurbildu eta familian otoitz bat eskaini die zaioten. Frantzisko Aita Santua familiak etxeko eliza bezala definitu zituen, hau da fedealarazi eta otoitz egiten eragusten den lekua. Pauso erraz bezain garrantzitsua.